Kaixo, Euskal Herri maitea, afektuak eta euskal desira askatzaia gaur egun mai ingurun hartu dugu parte Alma Garmendia, Edu Apodaka eta ni neuk, Mikel Urdangarin. Eta bueno, nire kasun, subjektuaren eta afektuen arteko harremanaz aritu naiz. Subjektua nola ulertzen degun, afektuak ulertzeko garaian ere horrek ere eragina dolako, eta bueno, ni planteatu dut, leno subjektua planteatzen zen, korputzarekiko bereizita, buru jabea, bere buruaren jaunda jabea omentzen subjektu hori, eta horren baitan afektua baztertu egin zen. Baina aldiz planteatzen badugu, subjektutxo prekario bat, alkar egiten duena, komunean egiten dena, bestekin da beste eskerrak, eta ondorioz, besteek afektatzen dituna, eta besteek afektatzen dutena, ezin bestean afektu eredu behar diogula, eta ondorioz, auzi bat planteatzen da, eta da, nor eta nola afektatu behar dugu euskal askapen desira hori elikatzea aldera. Eta nire aldetik desiraren kontzeptuari heldu diot, eta desira utopikoa kokatu dut utopiei buruzko ikerketetan, eta gero horri heldu diot, horren izaera kolektiboari edo heldu diot, nola desira utopikoa gizartean eraikitzen den, eta gizarteari berari ere eragiten dion.